bertsolaritzaren parte hartzaile bezala. Bertsolariak Eli eta ni gara bikote apala. Dena izan da dinamikoa, ta dena originala. Ta gutxiago ez da izango ondorioen atala. Ta gutxiago ez da izango ondorioen atala. Originala izan beharra dago horrelakoetan, nola jarriko gera bestela, hainbeste papelen bueltan. Naiz eta sartu behar genuken, maider ondorioetan. Ea ez gauden zu Noruegan, eta nik Kanarietan. Ea ez gauden zu Noruegan, eta nik Kanarietan. Kanarietan kokatu zara, ni ordea Noruegatik. Deskantxu ordua hurbiltzen dabil, ordulariek tik-tak-tik. Ekosistema batean gaude, nolakoa den ez dakit. Ea ze bertso irteten diren, gaur sortu den konpostatik. Ea ze bertso irteten diren, gaur sortu den konpostatik. Gaur kokapena zen garrantzitsu, hitz jokuan alegia, baina konposta ekosistemaz dena bete dute ia. Emausekoak esango digu, onta ezkero iztegia, kontu hauetan ez ote degun erreziklatu egia. Kontu hauetan ez ote degun erreziklatu egia. Emausekoa bakar-bakarrik joan da lehenago ara. Talde sozialek ez dute izan gaur sekulako brigada. Militantziaz hurbiltzen gara, sarri bertso eskolara. Gu berarekin jarri gintezken, ta lotxatu egin gara. Gu berarekin jarri gintezken, ta lotxatu egin gara. Bertsolariak ta lotxatiak, naiz ez dirudin normala. Alako gune
originaltan ikusi oitegu ala. Baina entzun da txeluk botadun, txarla motivazionala. Zer ikasia nahi duen horrek, non ikasi badaukala. Zer ikasia nahi duen horrek, non ikasi badaukala. Zer ikasia dauka gaur etorri denak, hemen konpontzen dira munduko problemak, begiratu papelak lurrean daudenak, ea jendeak egin ditun ekarpenak, ea jendeak egin ditun ekarpenak. Gure egin beharra eta gure zalantza, hemen da lankidetza eta konfiantza, nola gestionatu zer den gobernantza, behar duten guztia badakite antza, behar duten guztia badakite antza. Orduan badakite ja behar dutena, hemen norbait badago beitu ekarpena, nere ustez denetan originalena, emotikono bidez idatzi duena, emotikono bidez idatzi duena. Lau dibujo egin ta alde tapakea, maider ontatik horta badago tartea, iruditzen zaitela lagun maitea, hau esan eta ezerrez berdin esatea, hau esan eta ezerrez berdin esatea. Zuk ez duzu ulertu beraren kultura, zuk ez duzu ulertu bere esangura, honek marrazkiak ta guk hau eta ura, bakoitza espresatzen da alduen modura, bakoitza espresatzen da alduen modura. Hemen gehiago daude ageriko lerden, begira ze esaldi jartzen duen hemen, bukatzen jakin behar da ondorioa zer den, bukatu egin nahi dute hasi baino lehen, bukatu egin nahi dute hasi baino lehen. Arakatu ditugu gela honen ertzak, bukaera daukate orduan xedetzat, Eli hau oso ondo ulertu dut behintzat, igual indirekta bat izan da guretzat, igual indirekta bat izan da guretzat. Ba bide Berlinetik doana hauxe da, betiko beharralda da bere galdera, beste batek bat gehiago esan du gainera, maider pasa behar dugu urrengo taldera,
maider pasa behar dugu urrengo taldera. Ni honekin pentsatzen nago nerekiko, zenbat dilema moral, dilema etiko, zenbat maitasun mota denak romantiko, ja badakigu ezer ez dela betiko, ja badakigu ezer ez dela betiko. Hirugarren taldeak azentrakzioa, hemen ipini dute gamifikazioa, ta hiru xedeekin horra akzioa, hitz berrik asmatzeko motivazioa, hitz berrik asmatzeko motivazioa. Zuretzat izberria izango da antza, baina norbaitentzako hauxe da ardatza. Zertan gastatu heli alperrik arkatza, hitz bat eta nahikoa pertsona zehatza, hitz bat eta nahikoa pertsona zehatza. Hitz oso zehatza da hori da horrela, eta erakusten du daukaten nibela, beste batek bazeukan alako gibela, plus bat jarriko diot horkoak bezala, plus bat jarriko diot horkoak bezala. Eli hemen kantuak gupiok gaudenak, jada bota ditugu bertsorik onenak, baina zer esaten du lurreko eskemak. Hemen egin behar dira azken ekarpenak, hemen egin behar dira azken ekarpenak. Azken ekarpenetan nolako trantzean, hobe dugu paper bat guretzat hartzea, nola egiten da sexy omen aletzea, alperrik litzateke guri galdetzea, alperrik litzateke guri galdetzea. Naiz eta sortu dugun hemen fikzioa, gure metafora eta literazioa, papertxo bat hartu dut ta hau da zioa, guztiok falta dugu definizioa, guztiok falta dugu definizioa. Hitz bakarrean dena argi esatea, oso zaila delako Maider maitea, dinamikak digunez burua jakea, hoberena genuke kafera joatea, hoberena genuke kafera joatea.
Saioa itxi nahian berriz bueltan gatoz. Batzuek eskuekin ta besteek ahoz. Modu improvisatuan etorri da Carlos. Gure ondorioak marrazteko asmoz. Modu improvisatuan etorri da Carlos. Ta bere marrazkitan ez da geratu motz. Ondorio guztiak ederki jasota. Bat nik ezingo nuke hortik kanpo bota. Zu zeinen alde zaude eta zeinen kontra. Bat bestean ondoan hemen bada soka. Zu zeinen alde zaude eta zeinen kontra. Ni bizitzaren alde gugatik dagota. Baina besteak ere oso onak ziran. Eta ikusi hemen nola gertu diran. Zentzua hartu dute bat bestean jiran. Konfliktuak badatoz elkarren segidan. Zentzua hartu dute bat bestean jiran. Ta zentzua hartzea ez dakit askidan. Zuk zeo zer ikasi ote duzu hemen. Ikasteko ageiegi zegoen dena den. Komunitateetan gabiltz denok zeren. Gainontzean mundua lijoak erren. Komunitateetan gaude denok zeren. Ea elkarren artean osatu algare. Ondorioak botatzea gaur, eduki dugu enkargu. Azken bertsoa botako dugu, laburtzea gure kargu. Komunitate eta praktikatik, inor ere ez dago salbu. Gaurko ontara erdi sorpresaz, naiz ta agertu garen gu. Zuen artean jasotakoa, gorputzean daramagu. Komunitate kontu hau dena, ez delako mantra hutsa. Bildu daiteke ondoriorik, elkarrekintzaren funtsa. Baina hortarako talde bat behar, nahia eta antolakuntza. Zer daramagun ba obedela, elkarri eskua luza. Modu horretan biderka dadin,
taldearen ezagutza.